Aizu ikertzaile, nire izena Maian Oñe del Moral da, eta EHUko neuropsikofarmakologiako taldeko ikertzaile produktorala naiz. Orain dela bi urte, ikergazteko hirugarren edizioan parte hartu izan nuen, eta zera komentatzea, nire esperientzia ederra izan zen. Giroa ezin hobea da, batez ere ikergaztek batzen dituelako euskaldun ikertzaile gazteak, ez? Eta horretan aukera daukagu gure artean ezagutzeko eta gure bizipena, gure proiektuak elkartrukatzeko, ez? Bestetik, esparru ezberdinetakoak garenez, hanbatzen garen ikertzaileak, aukera daukagu beste gai batzuetaz, beste gai batzuk ezagutzeko, ez? Eta elkarmanatzeko eta eztabaidatzeko. Eta bestetik, noski, gure esparru berdinetako ikertzaileak ezagutzeko, eta horretan, gure arteko sareak sortu ditzakegu, agian etorkizuneko proiektuak planifikatu, nordaki. Eta, komentatzea batez ere, batzutan ahazten zaigula, gure herrialdean ere, kalitatezko ikerketa egiten dugula, ez? Eta ikergaztek aukera ematen digu gure ikerketa euskara zabaltzeko, eta hori oso garrantzitsua da. Eta, amaitzeko esan behar, neuropsikofarmakologiako taldetik animatzen zaitugula ikergazten parte hartzera.